Marta, zu bi telesozalea zara? Tak. Yes. Bai? Yes, darling. Bakizu gertatzen den, gure gaurko gonbidatuarekin olako test txiki bat egin nahi dugu, baina zu... Isilik. Denok egon behar dugu isilik. Bai. Ados? Beraz, orain denok isilik eta berak hitz egin dezala, Beatlesekin ze zerrikusia duen saio aurrera joan ala jakingo duzue, gauza asko ditu kontatzeko hemen gaur gurekin zuzenean, Biba Joserra Gartzia. Haupa, Joserra. Joserra. Arratsaldeon. Arratsaldeon, Joserra. Ongi etorri. Eskerrik asko. Zer moduz ongi? Noa jarri behar da, zu bira. Horrela, etxean bezala. Ba, etxean ez nahiz dugu. Tira, Joserra, Beatlesak aipatu ditugu, guk tartean elkarrizketa hontan zehar horrelako kantuak jarriko izkizugu. Baita ere, Marta. Bueno, dantzatu zarezu. Joserra, hau zea besti da? Beak hori oso errezetik azizat. Bai? Eba? Lehenengo hitzean esaten du berak, izena, ez? Help. Help. Lagundu. Lagundu. Hori da, euskeraz horrela esango litzateke modu zuzenenean? Edo egokienean? Bai, baina kantatzeko ez dakit nola, ze help silaba bakarra da, inglesez sarri pasatzen da bezala. Silaba bakarrean euskeraz oso gutxi dauko. Nork abesten du abesti hau, Joserra? Badakizu? Honek, hemen John Lennonek. John Lennon da abeslaria, oso ongi, badak. Oso ondo, Hori errexotza. Hau izan da, lehenbiziko testa joango gara gehiago ere ateratzen. Hori baino zailago horik ez badakezu, ondo da. Bai, ikusiko dugu. Ez dakigu zaila edo erraza izango da, baina gaur bertsolari txapleketa nagusiaren berri irakurri dugu, jakin dugu. Iruñan izango dela finala, datorren urtean jokatuko da, bertsolari txapleketa nagusia, eta Iruñan finala lehenbiziko aldiz, Joserra. Zer? Zeitxura hartzen diozu? Hori nun lehitu duzu da? Hori berrian eta, bai, dagoeneko argitaratu dute. Gaur naiz pixkat mundutik kanpoa, bainekien, ez? Ni ondo irutzi zaitena. Ez dakit, nik uste dute... Ez dakit ja errebindikatzen jardun beharra daukagun ere. Nik uste dute, bentsat, beste komunikabide baten bagina, baina nik uste dut hemen gaudenok eta gure audientziak ez daukala hori etengabe esan beharrik oso normala dela Euskal Nazio mailako zerbait Iruñan izatea. Besteik gabe, ez dakit zehazki zer dela eta izan dan, ez dakit Iruñan hainbeste jende nunca bituko dan, hori dena ez dakit, baina... Oso okertzalde manen, Navarra arenan edo izango da. Zugarria da. Azpiegiturak presto men daude, ondo. Belodromotik Bekera eta Beketik Navarra arenara. Bai, bueno, ematen zuen baita ere, egia esan ura nik uste movimentu zailago izan zela, beti izan zelako Donostian, ez? Eta hemen bazen bersozale klasiko esan dezagun kuadrilla hundi bat, Donostiera aixe, baina Bilbora edo Barakaldora ezan aixe joten zena, ez? Batzuk aserratu ere egin ziren, kostazitzaien. Bai, baina apostua gerora begiratuta, geroztiko ikuspegikin oso ondo ateratzen, eta, bueno, hola, nik uste dut beti gauza guztietan tradizioa aintzat hartu beharra dago, baina tradizioa ez da gurtzeko, baizik egurtzeko. Hau da, tradizioa ezautu inbehar dugu, baina ez adoratu, baizik geure beharretara egokitu, ez? Eta apostua egin, eta holako aurrera pausoak ematen direnean, beti galtzen da zerbait. Jatorretik edo, komila askoen artean, jatorretik. Baina irabazten dana eta galtzen danaren arteko orekan dago, eta aposturik ingabe ez da oinora jutik. Joserra, tradizioa, modernitate ez dakit bihurtu zenuten hitzetik hortzera saioarekin. Zu izan zara agian aurpegi ezagunenetarikoa bertan? Bai, bueno, besteik ez bada, 6 urte zaritu nintzelako astean behin, ez? Baina, bai, nik uste dut, ni beti izan dut, galdetu izan diatenean, boom hori, 80. urtean, boom hori, zergatik gertatu zen, nik ez dut uste dagoenik elemento bakarra, osagai bakarra, hau da, berso programa egin zitekeen, baina parean tokatu ez balitz, tokatu zen bersolari belaunaldia, izango zen programa bat, baina ez zen boomik egongo, alegia, nik asko miresten ditutan bersolariak izan balira, aurreko hamarkadetakoak eta esan ditzagun, Ustapide eta Baserriren estiloko
kuadrilla hori guztiz maitagarri eta miresgarri iruditzen zaizkidanak, baina jende horren edo bersolari horien berso eta telebistatu bagendu, nekez erakarriko gendun gazte jendea, ez? Besteak beste, garai bateko berso entzulea segurazko kultur konsumo bakarretarikoa izango zuen, ez zuzen berso konsumoa, ez? Eta orduan beste referentziaik ez da. Gero ja, 80ko hamarkadakin, garai hartako beso estiloarekin bakarrik asetzea oso zaila zen, erreferentziak asko aldatzen dira, balio jakin batzuen inguruan zegoen batasun hori, ama eta Eliza eta Jainkoa eta hoietenak, ez da, hoiekiko atxikimendua espaldu iten da, eta bueno, hori... Aldaketa bat egon zen, eta hor ongi egokitu zen saioa horretara, eta bertso gintzare, bai? Telebista bakarrik, telebistak segurazko amplifikatu egin zuen, baina telebistak amplifikatu zuena zan ordura arte bersozaleetzan jende bat asetzeko moduko mezua, eta hori ez da telebistaren meritua, bezik bersolari kuadrilla horrena, gaso hartan Andoni buru dela, ez da Andoni gaina. Ikusiko ditugu hasierako irudi batzuk, aspaldian ikusi aldituzu. Ez, nire burua flagelatzea maite dut. Daukagulako sustrato alako, nahiz da uko egin, ezin dugu barrenetik erabat ezabatu sustrato kristau marxista. Eta orduan autoflagelazioa gustatzen zaigu. Nik ez dagoen Joserraren sustrato gaztea. Kaixo, ongi etorriak guztiak. Azkenik, Majo Kostata bada ere, hementxe gaude, hemen dago ETB-ren berso programa, hitzetik hortzera. Eta hasieratik bertatik bersolari legera jokatu nahi dugunez, eman diezagun agurra kantatzeko ordena Jose Luis Gorrotxategiri. Sarri askotan jasan ditugu, eguzkiak ta harriak, bersolaritzak pasatu ditu, ekaizte izugarriak, Xenpelar zanak zion bezela, jaioko dira berriak, zerekin poztu badu oraindik, berso zaledan herriak. Eta Joserra, zu diozu Majo Kostatu bazen ere, hortxe lehen da biziko saioa, 31 urte igaro dira orduztik, nik ez dakit bertsolaritzaren bilakaeran ze paper jokatu duen hitzetik hortzerak, Joserra? Ez dakit, nik hori, aipamen hori egiten nuen bertsozale elkartetik ari ginelako esan da esan, eskatu eta eskatu, oso gauza larria zala eta ulertu ezina zala Euskal Telebista izeneko gauza bat egotea, eta han berso erik ez egotea, ez esaten programa hori, zerbait. Eta halako batean nik uste dut, bueno, gehien bat isildu gintezen aldera, ez da, esan zidute, mara, intzazue. Eta ni jarri ninduten, ni parean bideo bat euki gabe bizi guztian. Eta hori ikusi duze, kareta hori gaur egungo errealizadoreak ez dakit zein duten, baina onuntza sartzean, alkartu naiz Santi Etxeberria, errealizadore laguna erekin, eta ari okurritutako ez gendun mediorik, ez gendun platorik, ez gendun redakziorik, ez gendun makillajerik. Osea, bilatu behar zen duen aldezun moduan aldezuna. Eta hori izan zen lehenengo urtia hola. Ropa era etxetik. Ira, kablearekin tadana. Bai, bueno, eta hori... altzan egin behar zen, ez? Eta, bueno, hor, kareta bat behar zala, eta nik kareta, bueno, orduan ikasi nun, eta gauza asko, ez? Eta orduan Xantiri okurritu zitzaion, bueno, eskultura hori hartu, eta nola beste bitarteko egiztako, ari buelta inez, eta hori azeleratu bajarrita, eta, bueno, gaur esate duzu, gaur egun ez digukete utziko kareta hori egiten, ez da? Baina hartan oso modernoa zen? Lehenengo urteko programak gutxitan ikustu ditut, baina ikustu ditudanean onartu beharra da, nik joten nintzen kamara bakarrakin, kamara erdalduna, gainera, garai hartan bersolariak
ez zuten oso ondo hartzen, Hori bestea. 2000 batio eta... Traste guzti hori egin eta Bertsolariak ere iztea. harrituko ziren, ezta? Gero problema izaten zen, nola zea etorri, handik irurtea. Baina hasieran zen, ato hemen, eta claro, ni ohitutan egon irrati eginte, irratian jartzen duzu mikro bat, eta 5 minutura aztu zea. Baina telebistako hasiera gogorra izan zen, ni dena dela, beti izaten dut. Lehenengo hitzetik hortzea hilean bingo hori, eta gero hurrengo urtea ere ala moduz, astean behin izan zena, gaur egun hartzen duzu eta esaten dena lenguaia telebisiboan ikuspegitik ez dira onargarriak. Ni oso txarra nintzelako, editatzen eta nik editatu behar nu. Eta orduan, hala ere funtzionatu zuen. Eta ni garbi daukat funtzionatu zula ez programa ona zalako, baizik. Agian ere bai, Joserra. Kritikoa zara zure buruarekin. Ez, programa ona ez. Gertatzen dena da, nik uste dut, gure herri honek ez daukala sobratuak bere burua ezagutzeko tresnak eta heldulekuak, ez da? Eta orduan, guk esaten genduna funtsean egia zan. Osea, bersoa egon behar zuen nola duela ETB-en. Eta orduan, naiz eta programa txapuzero bat egin realizazio eta soinu eta denetik, jendean barruko zerbaitekin engantzatu zuen, eta horregatik funtzionatu zuen. Naiz eta programa irizpide telebiziboekin negargarria izan. Joserra, aurkeztu bakarrik ez, gaiak jarri ere egiten zenituen, eta horren irudiak ere baditugu. Hortxe, Joserra gaia jartzen. I eliteko futbolaria iz, euskal talde batena. Eguerritan jokatzeko Euskadiko selekzio batetarako deia jaso duk. Unai, hire taldeko entrenatzaile atzerritarrak, esan dik, oporrak deskansatzeko direla. Eta hor jokatu ezkero, taldetik kanpo geratuko izela. Zein da, hi egotea izen bezala, beti alai egoteko formula? Hor daukagu, Andoni Ikurrin edo Antonio Banderas, playboy guapoa, bere suitean, hau benetakoa da, irakurri dut. Gaurko egunez, 59 elkarrizketa eman ditu, eta elkarrizketa bakoitzak gehienez 7 minutu. Hala ere, hori denak egin ostean, atera da, bere suit horretatik, Maria Cristina noski, eta hor topatu du, Euskal irrati txiki bateko kazetaria, txandarik emanez diotena, eta aurreratu zaio. Lehen da bizi, kazetariak esplikatu diezaiola ze irrati den, eta ze asmo daukan, eta ze galdera inguruzkin. Gai jartzailearen lana ez da lan xamurra. Bueno, lehenengo esan behar dut, ez nahizela ni bakarra zartu dena. Askoren gaitza bakizu zeinen konsolagarri. Edo kolpetik gaztetu direnak, ez? Bueno, posten naiz aldepe. Ez da xamurra, nik ez dakit. Nik garai hortan, izaten ziren hilebeteak 4-5 saio egiten ditunak, eta hori, irudimen asko behar da hortarako, Joserra. Ez dakit irudimena, edo behar dan lotxagabekeria, edo behar dan ausardia neurriz kanpokoa, edo inkontzientzialatza. Gozatu zenuen garai hortan lan hori eginez. Nik gozagarri egiten zitzaidan. Eta nola izaten zen, zu saioa aurkezten eta zure buruari paso emate hori. Ni Joserra Garzia hitzetik hortzea aurkezten ari naiz, eta gai hau jarri zion Joserra Garziak. Bueno, baina hori baina okerrago zan, lehenengo urtean, nola kamarak erdaldunak nituen, esaten zian, oye, no hemos grabado ese que habla primero. Eta hori zuzinen. Ez. Edo gai hartzailea. Ni kamararen onduan, eta, bueno, claro, orduan, igual, claro, puntua jartzea bali mazan, igual puntu erantzun oso ona, baina hasiera grabatu gabe. Eta orduan, ni behar izaten nun, gitarra eramaten nun, ematen nun ze tonotan kantatzen zuen gero bersolariak, eta neuk estudiotik ez. Topatzen gendun lekutik, kantatu behar nun berso hasiera, bueno, pasada. Joserra, gaia jartzerakoan, pertsonalizatuak ere jartzen dira gaiak? Bertsolari batengan pentsatuta? Nik uste dut ez da hola sistema bat, behin inun holako bersolari aldizkarirako inun holako deskripzio bat, ez nola izaten da, dei bat jasotzen duzu, halako jaialdi daukazu, halako bersolariak, halako egoeran. Eta horren azten zea, ja, ordura bitartean, berriak, xeleberekeriak, gertatzen den guztia txip horrekin, horazte zea apuntatzen. Eta gero, zaila da, dena estereotipotik egiten badezu, kargantea da, baina dena impersonal egitea ere, nik uste dut, ekilibrio asko inbardia, adibidez.
umore eta serio. Dena umore, azkenean neutralizatu egiten da. Dena serio, tristea da. Orduan, egin dituzu ekilibrioa, gero zenbat bersolari bat, bi, hor da, nik uste, nik bentsat ez dut uste dagoenik algoritmorik hori automatiko egiteko. Norberaren eskarmentuaren eta zen onaren kontua izaten da ez. Bertsolariekin oso harreman estua izan duzu, gehienetan. Bueno, horrek laguntzen du agian? Laguntzen du? Bertsolarikin jartzeko? Bueno, ez da probatu bertsolarien lagun edo izan gabe gai jartzea zer da, baina, hombre, nik uste dut, badaola konfiantza bat, eta gero batez ere batzukin, dokatu dalako, Andoni eta Ion Saratuakin da, saioen ostean, beste batzukin bai, baina saioen ostean, zergatik aterako zan gaizki saioa, eta horrek ikaragarrizko inputa emate dizu, gauzak, nik uste dut, bezatu dute, hanka sartuz ikasten dela, da nik uste dut ez dela egia. Hanka sartuz ikasten da baldintza batekin. Hanka zergatik sartu duzun pensatu eta hanka ateratzen ikasten badezu. Bestela ez da ezer ikasten hanka sartu. Aipatu dituzu Sarasua eta Egaña bide lagun izan dituzu bertsotan, eta baita liburu baten argitaratzean ere, bapateko bertsolaritza, gakoak eta azterbideak. Hainbat hizkuntzatan gainera. Hainbat hizkuntzatan, 4 hizkuntzetan, okerrezkoa gaude? Frantses, ingles, gaztelera eta euskera. Helburua bete du, liburuak? Nik uste du baietz. Mira, aste honetan bertan, deitu diate Europa Traffic izeneko irrati batetik, amerikano bat, Coimbran biziana, irrati haula egiten da gaur egun, bere etxetik, unibertsitatetik, eta esan dit, liburu hori irakurri eta ikaragarri gustatu zitzaiola, inglesez irakurriko zuen noski, eta niri bentsat egin dit elkarrizketa, uste dut publikatua dela, eta egitekotan zan Maialeni eta uste dut Ametxeri egiteko zala, ez dakit, hori ez desegitu, baina nik uste dut, bai ez, gero hori dela eta hori 2001an edo publikatu gendun, eta 2003an joan ginen hirurok, eta beste batzuk bai, Renora, eta han ahozkotasunaren ikerle punta-puntanekoak egin gendun horako kongreso txiki bat, eta nagusiki guk bertsolaritzaren ikuspegia orkestekoa zen, bai, ibilbide ez du noski bestseller bat izateko asmorik, ez? Oso publiko selektoa du, ez da? Ikerketarako edo? Ikerketarako nik uste dut bihurtu dala olako referente nagusi bat. Hori bai, Joserra, hau irakurrita txapela ez dugu irabaziko, ez da horretarako egina? Ez. Maialeni orain hori komeni zaio. Horretarako gakoak eta azterbideak behar ditu. Hor ere nik ez dakit. Hor ere nik denetatik izauten da. Bertsolari batzuk gustatzen zaie kontzentratu, entrenatu ez dakiz zer, eta gero beste batzuk, nahi izan didate batzuk, zenbat eta bueltak gehiu eman, asuntuari. Orduan da okerrago. Orduan da okerrago egiten dola. Ikusten, Maialen, badakiz berrein behar duzun. Ez eman hain beste buelta. Joserra, euskara ere aipatu behar dugu, zure ardatza izan da, euskara ardatzetako bat, behintzat, eta honela hitz egin izan duzu, Joserra, euskarari buruz. Munduan, dauden mundu ikuskera anitz eta askotariko hoiei geurea erantziz, geure ikuspegitik, eta hori euskerak, hizkuntzak ematen ez badigu, nekez ordezkatuko dugu. Orduan, modernitasun ustez euskera baztertzea, nik uste dut justu prehistoriko xamar izatea gertatzen dela, ez da. Euskararen kasuan, egotea ere importantea da, egiten ez baduzu, egoan bentsat. Eta txarrena da, euskarari alde egitea, hori da txarrena. Gaur, abenduak 3, euskararen eguna. Nik uste dut ideala litzakela euskararen egunik beharriz izatea. Baina balin bada jendearen kontzientzia pixkat esnatzeko, adi. Euskara asko hobeto dago, baina oraindik garaiz gaude gauza gaizki egiten baditu galtzeko. Euskarak ez du urruti du, baina ondatu like. Hori gogoratzeko eta erneoteko eta pila jartzeko balin bada, ongi etorri izan dira. Naizena izateko ezinbestekoa dut nik euskara. Eta hori biztan da, ez da fundamentalismoarekin zer ikusia daukan gauza bat, baizik erabaki bat. Erabaki personal, libre eta propio bat. Nik behar dut euskara, naizena izateko. Bizartzen, Abadia saria? Bai.
Euskara. Eta orain kantu bat ere entzuten ari gara ere ezagutzen duzu. Horretarako ere Euskara erabili zenuen, kantu horretarako hitzak eta askotarako. Hori izan nire errua, esan dezagun komila artean. Txomin Artola etorri zitzaidan laguna, kantu asko alkarrekin eta gustora eta disfrutatu zein dituguna, eta enkargua zeukan berak, ez dakit korrika edo gauza baterako, euskararen inguruan zerbait egiteko. Eta berak musika inazun, eta jozun nire gana, ia letran bat egin nion. Eta berak askotan gogoratzen duenez, lehengoa egin nion bat, txerrikeria bat, berak esan duen bezala. Berak esana, Baina euskaraz. Euskaraz, baina esan edut oso ideologikoa, infumablea. Osea, kantu bezala infumablea, eta esan zidan, bueno, altzen moduan esan zidan, ez? Eta handik 3 egunera eraman nion oaingo berzio bat. Hau bai, esaten zidan. Osea, esan nahi dut, euskararen inguruan jardutea batzutan gaia jarrita izaten da, ez da gai librea. Eta orduan nik horlakotan beti egiten dut, egin izan dut, Legazpiarren izen, Legazpiko kilometrotako ez dakize urte, 82 Nafarroa oinez, eta orduan, enkargu hori ematen didatenean, beti astebete eskatzen dut, ea okurritzen zaidan modu bat, beti esaten duguna modu diferentean esateko. Porque hori da azkenean misterioa, eta claro, gora Euskadi eta gu esateko, ez. Eta, Legazpin kasuan, Birandaola nola dagan, nire mezua izan zuen, euskerak ez lukela izan behar Mirandaola, alegia urtean behin irikitzen den ola bat, eta burdinik egiten ez duna. Eta, hori okurtzen bazaizu, esaten duzu betikoa, baina duin xamar, ez? Baina, bestela, eske... Joserra, euskaraz ari gara, euskarari buruz ari gara, hizkuntza edo hiztunak, nor doa lehenengo? Hiztunak, nire ustez, hiztuna. Eta, baina hori esaten danean, batzuk ez dute justu euskararen kontra dena ikusten, ikusten ez. Ze hemen, zerbait gutxitan aipatzen da nire ustez, ze miresgarria den, herri honetan, belaunaldi batek edo bik edo hiruk egin duten bere burua ukatuz, ondorengoei euskara segurtatzeko pausua. Batzuk egin dute euren burua ere, baina hori jendea ez da konturatzen, hori nik esan dudana nirea euskara, ni naizena izateko euskara behar dudala, herri honek apostu demokratikoa horik ez dago, egin du inor behartu gabe, bere burua, eta adin txarrean harrapatutakoak, bere ondorengoak euskara ikasteko alegina egin du. Eta hori, nik ez dut uste txalotzen dugunik, txalotu behar litzaken aina. Ni miresgarria iruditzen zait, benetan. Askotan entzuten ditugun hitzak dira erabilera, eta gakoak, eta azterbideak ari ginelen, ez da? Ez nik bakarrik nire urteotako obsesioa da, oso ondo iruditzen zait euskara laudatu eta maite dezagun euskara mezu hortatik, euskaraldiarekin sortu dan mezura erabili. Nahi ez maite, baina erabili hortara ondo, baina nik uste dut ezinbestekoa dela onartzea problema badaukagula produktuan berean, euskeran berean. Hau da, gazteengan eta jendearengan usten helarazten dugun euskera horrek ez die zenbait gauzetarako balio. Eta nik azkueren esaldi bat nola duten zan lehen, hizkuntza bat ez da galtzen dakitenek hori dena, nik horren azku ezean hartzeren omenez, beti ere. Baina horren alternatiba sortu nuen, esan nahi dudana adierazteko, ez da, hizkuntza batek ez badio balio, hobeto bizitzeko balio, hiztunak batera esango dizkio, kaixo eta adio. Alegia, euskaralditik eta abarretik eta oso ondo dago mintzala una eta jendea erakarri, baina gero euskara, ematen digun euskara horrek ez badie balio benetan axola duten gauzetarako, alegia... Lanerako adibidez? Lanerako igual balio diko hain gehiena. Bai? Bai, eta akademiarako, baina gero ez hainbeste, benetan funtsezko diren... Jendea goxatzeko, usatzeko, amorrarazteko, liluratzeko, eta ez badie balio, deneri ikasleek unibertsitatean, esaminak persuasioa, tolako gauza teknikoetaz, enkantau. Gero kalea o deskansoan, zafarrantxoan ibili, hau da, oain dela 40 urte ez bezalako, asko sobeto gaude, dudaik ez dago, baina nik uste dut hori ala dala, osea, jendearen desertzioa dala, bai, nik asko maite dut.
oso euskaltzalea naiz, baina zen nahi duzu, lagun artean ez dit balio, eman didazuen euskera. Eta hor barruan, garbi dagona da, euskerak arazo gehiago dauzkala gaur egun erregistro informaletan, hau da lagun artekoetan eta bar, lehen ez bezala, eta ez jasoetan. Eta hor badago gauza bat, asko kezkatzen hauena izugarri, da itanoa. Itanoa da, daukagun problema balin bada formalegi aritzen gehala, badaukagu makrotresna bat informaltzeko, itanoa. Eta ez dugu erabiltzen. Eta are gehiago, iskin egiten diogu. Zeguk, hor, kamaraz beste aldean, ikaitze egiten diogu. Eta jartzen gaituk hemen, eta zu bihurtzea izi. Bueno, ez dakit esaldi hori, nola dan. Bueno, hoxe, ez dakit, euskaltzaindiak deituta hiru aldiz txapa hau eman nuen, Eusko Legebiltzarrean egon nintzen, partido politiko guztiak, PSOE eta PP barne bizkarreko hain ziren, oso ondo onzea, eta gero ez du inork neurrik hartzen. Orduan, ez du inork aintzat hartzen, txirritak esaten zuen bezala, erdera etzalak bakarrik kapaz euskerak lagundu diola. Batzutan laguntzen diogu laguk. Etxai guztiak ez daudela kanpoan. Bai.